Gaueko 10:24 bana berdindu du Realak Montilivi Gironaren aurka, gizonezkoen lehen mailako 36. jardunaldiko norgehiagokan, eta honen bestez Pellegrino Matarazzorenak esan daiteke matematikoki datorren urtean lehen mailan jarraitzeko postuetan geratuko dela. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Gironak berdindu egin zuen Vallecas futbol zelaian Raioren aurka, eta Realak ere berdinketa lortu zuen anoetan bina Betisen aurka jokatu ostean. Horregatik, Michelek eta Pellegrino Matarazzok bi entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Gironak 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Gazzaniga izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Arnauk kapitainak jokatu du eskuinetik, ezkerrekitik Alex Moreno izan da, frantzesek eta Vitor Reisek osatu dute atzealdearen erdialdea, Bitzel izan da euskarri moduan barnekaldetik laguntzaile Iban Martin eta Unagi izan dituela, eta goian eskuinetik Brian Gile jokatu du, ezkerretik Joel Rokak eta puntan Txigankov izan da. Egia da Gironak ez zuela gaurkoan bederatzi finko bat, eta Txigankovek naiz eta referentzia puntu horretan jokatu duen zenbaitetan Joel Rokarekin batera asko mugitu da Ukrainiako erasoko jokalaria, eta Realari burua uste dezente sortu dizkio. Reala bestalde 4-3-3ko sistemarekin irten da, baita ere Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Aramburu jokatu eskuinetik, ezkerretik Sergio Gomezek, Txaleta Txar eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Gorrotxategi, Herrerak eta Susitxek osatu dute zelai erdia, eskuinetik Hugo izan da, ezkerretik Barrenetxea, eta puntan kapitaina Mikel Oiartzabal, epaia Miguel Sesma izan da, Del Cerro Grande izan du laguntzaile barrean, eta egia da txartel horien langa baxu jarri duela norgehiagoka hasieratik Miguel Sesma jaunak, eta norgehiagoka hasieratik hain zuzen ere Girona atera da estutzera, hasieratik ikusi da nor zuen hemen premia, eta Reala pentsatzen zen, ez? Aurrekoan Betisen aurka jokatutako norgehiagoka horren ostean gaur behar bada beste pentsaera batekin eta beste joko mota batekin irtengo zela, intentsitate altuagoarekin, baina ez da horrela izan, erabat jokoaren gandik, jokoak eramaten zuenera jokatzera joan dira Pellegrino Matarazzoren jokalariak, eta ez dute asmatu beste behin ere, oso lehen zati kaskarra jokatu du Realak, 4. minutuan gainera Txigankofek zutoinera bidali du baloia, esan Gironak esan duke intentsitate aldetik bikoiztu egin duela Reala, eta Reala erasoan Kamuts, gaurkoan esate baterako Mikel Oiartzabal oso makal ikusi dugu norgehiagoka hasieratik, Eibarko jokalariak baloi asko galdu ditu, normalean galtzen ez dituenak, eta hori garesti ordaindu du zenbaitetan Realak. Gironak area askotan zapaldu gaitu, eta egia da Michelen taldeak ere naiz eta erasoan aukera garbiak asko ez, baina eduki dituen aukera horiek ez ditu baliatu, eta horri eskerrak eman behar izan dizkio Realak, izan ere ez baliatu izanak ekarri baitu nolabait Reala bizirik mantentzea, eta 28. minutuan inongo merezimenduri gabe esan Sergio Gomezek erdiraketa egin, eta Jon Martinek buruz bikain sareratu du Gazzanigaren aurrean baloia, bigarren gola egin du Lasarteko erdiko atzelariak, eta gainera biak buruz izan dira, lehen da bizikoa Levanteren aurka sartu zuen, eta gaur Gironaren aurka Montilibin, beraz funtsezko bi gol puntuak lortzeko eta Realari konfiantza emateko, baina norgehiagokak lehengo lepotik burua zuela jarraitu du, Gironak jarraitzen zuen erasoan, bai Brian Gil, Unagi, Txigankov denak oso aktibo ikusi ditugu, baina esaten duguna azken metro horietan falta izan zaio Gironari, eta horregatik Reala atzealdean naiz eta eroso ez egon, asko barkatu du Gironak, ez du zehaztasunik eduki, ez ditu erabaki onak hartu erasoan, eta horren ondorioz salbatu da batean Reala norgehiagoka hasiera horretan, eta batez ere lehen zati horretan intentsitate falta ikeragarria izan du taldeak, egia da zenbaitetan indarzu egi sartu direla
Gironako jokalarien gana, gainera 34. minutuan Ander Barrenetxeak min hartu du, ikusiko dugu ea hor Espainiako selekzioarekin arituko ote den edo ez, Luis de la Fuentek gogoratu behar baitugu azken deialdi horretan sartu zuela, beraz ikusiko dugu ea horretara iristen den ala ez Donostiako erasoko jokalaria, bere ordez Pablo Marin irten da, sisteman ez du aldaketarik egin Mataratzok, eta lehen zatia utxeta bateko emaitzarekin amaitu da. Oraindik ere bati baino gehiago hori kostako zaio, hori pentsatzea lehen zatia horrela amaitu izana, baina alaxe amaitu da, esan dugu Realak eduki duen hori sareratu egin du, naiz eta lehen zati kaskarra egin, erasoan ez Kubo, ez Marin, ez Susi, Txinorrek ez du arriskurik sortu, eta aldiz Gironak bai, baina Realak asmatu du geldikako jokaldi horretan, eta horren ondorioz bat eta huts iritsi da atsedenaldira. Bigarren zatia aldiz Estuani atera du Brian Gilen ordez, eta bai, ikusten zen argi eta garbi Gironak erasoan Reala jokatzen ari zen bezala, zehaztasun puntu bat eta fintasun puntu bat behartzuela. Hor argi ikusi da, baloia ongi mugitu dute, Realeko jokalariak baloiaren atzetik eduki dituzte, eta hori zen noski Michelen taldearen xedea, Reala alik eta gehien nekatzea baloiaren atzetik ari ziren bitartean, xede hori nolabait lortu du, eta Estuanirekin gainera erasoan arrisku gehigarri bat ezarri du, eta Txaleta Txarrek eta Jon Martinek osatu duten erdiko atzealde horriare zalantza gehiago sortzea, ez ekarri dio horrek badakigulako Estuani naiz eta jada bere urteak badituen, pixkanaka Gironan ere protagonismoa galtzen joan den, hor bagenekie arriskua sortu zezakeela, eta nolabait Realeko erdiko atzealde hori nahasteko eta usteko ere gaitasuna duen jokalaria badela. Realak ez du jarrerarik aldatu bigarren zatian, berdin kontserbadore jarraitu du atzean, ez da ulertzekoa benetan azken jardunaldi hauetan Reala erakusten ari den irudia, baina batez ere ulergarria ez dena da nola den posible hain kontserbadore jokatzea eta erasora hain jokalari gutxirekin iristea. Ez, erasora iritsi zaitezke edo 6 jokalarirekin edo 2rekin, eta Reala normalean 2rekin iristen da. Jokalariek ez dute area barrua, area zapaltzeko inongo intentziorik ere erakusten, eta hor Realak asko dauka hobetzeko. Orain denboraldia amaitzear da, esan daiteke gaur Realarentzat denboraldia amaitu dela, egin batean, salvazioa lortu baitu, baina ikusi beharko da, udako merkatura oso erne egon beharko gara, batez ere badakigulako zenbait jokalarik ziur aski ez dutela jarraituko, eta beste zenbaitek ere ikusi beharko da oraindik ea kontratua berritu edo jarraitzen duten, fitxaketak egin beharko ditu, Mataratzok nahiko ditu fitxaketa horiek, eta ikusiko du ea Erik Bretosek zuzentzen duen kirol zuzendaritzak eta Jokin Aperribai presidenteak zenolako asmoak dituzten, zenolako perfilak ekarri nahi dituzten, funtsezkoa izango datorren urtean Realak 4 txapelketa jokatuko dituen sasoian, gogoratu behar baita datorren urtean Espainiako Superkopa ere ziur aski Arabian jokatuko dena, edo Katarren oraindik ez dakigu non jokatuko den, baina ziur aski Espainiatik kanpo gainera, ez bidai luze bat horrek eskatzen duen guztiarekin, hori 4 lehiaketa izan da, funtsezkoa izango da merkatuan asmatzea. Asmatzea funtsezkoa izango da. Ze ikusten ari gara, irudi hau denboraldi hasierakoaren oso antzekoa da. Oso antzekoa. Bai, ulergarria da, behar bada jokalariak apur bat lasaitu direla, ez, Espainiako kopa hori irabazi ostean, baina denboraldi amaierara arte, 5. postu horrengatik borrokatzeko aukerekin bazeuden, baina ez zait iruditzen gainera neke kontua denik. Gehiago jarrera kontua iruditzen zait, eta hori iruditzen zait kezkagarriena, eta Mataratzok
udan aurre denboraldian erronka hori izango du. Aizue gazteak hemen jokatu egin behar dek, hemen 80 minutuak borrokatu behar ditu, presioan lasterka, bestela hemen etzego zereinik. Eta alaxe da, ez dago bestela zereinik lehen mailan, hori ikusi zaie, zenbait talderi, eta Realak ezin du alde horretatik atzean geratu eta are gutxiago hurrengo denboraldian esan bezala 4 txapelketa jokatu beharko dituenean. Ez da untzaren gauerdiko ez dula, 4 txapelketa asko dira, naiz eta kopan, Espainiako kopan bi fase edo bi erronda jauzi egin eta Espainiako superkopa bi norgehiagoka izan, formatu berri honekin gainera Europa Ligeko norgehiagoka gehiago izango dira, eta horri guztiari egin beharko dio aurre Realak, eta horretarako prest egon behar du, eta horretarako prest egoteko lehenik eta behin, zerrenda jokalari multzo sendo bat eta orekatu bat osatu behar da, postu eta erronka hori izango dute inolako zalantzari gabe. Hauek esan da, 76. minutuan berdin du Gironak, Arnauk erdirak eta ipini eta estuanik sarera bota du baloia, hurrengo minutuetan Girona jaun eta jabe izan da, ez dakit Realak nola barkatu duen hainbeste, baina nola utzi dio hainbeste, Gironak ere barkatzen jarraitu du, azkenerako Reala ordua eskatzen esan dugun bezala, eta bana amaitu da norgehiagoka, azteko moduko norgehiagoka, gaurkoa Gironan, eta esan bezala, une honetan nola daude bi taldeak, beno, batetik Girona 15. postuan da 40 punturekin, azkenera arte badirudi jaitsiera postu horiengatik borrokan arituko dela Michelen taldea, eta bestetik Reala 8. da, une honetan 45 punturekin, 6 puntu geratzen dira jokatzeko, 39-tik 45-era 6 daude, eta esan daiteke Oviedori aberaxa ez dio irabazi, Levanteri aberaxa irabazia dio, Mallorcari ere bai, Elxi baita ere, Alavesi ez, Gironari ez, Espainoli ikusi beharko da, momentuz berdinketa izan zen, lehen itzulian Osasunari bai irabazia dio, Sevillari ere bai, Valentziari ikusteko da hori ere, Atletiki bai, eta Raiori ez. Beraz, hor aberaxa ikusi beharko da, ea nola dagoen momentuz 6 puntu geratzen dira jokatzeko, Realak gutxienez bat gehiago, puntu bat beharko du Valentziaren aurka gutxienez, jada Espainolen aurkako norgehiagoka horretara, lasai iristeko naiz eta galduta ere, salbatuta iritsi egiten, baina funtsezkoa izango da irabaztea. Gogoratu beraz, Gironak bat, Realak bat, Montilivi.